Bada aspalditxotik Zumaian ospe handiko ipuin lehiaketa bat, Julene Azpeitia izeneko, baina nor da, nortzen Julene Azpeitia? Julenek egindako lana azaltzera dator, Zumaiako udaleko euskara teknikaria gurekin da Xabier Azkue. Apa, Xabier. Kaixo, Xabier. Arratzaldeo. Ongi etorri. Eta ez da atzo goizekoa, Julene Azpeitia ipuin lehiaketa, noizkoa da? Lehiaketa 1988an hasi zen, eta 36. lehiaketa antolatu dugu aurten, eta sariek eman berri ditugu duela 2 aste. 1988 urte berezia izan zen, ez da? Horregatik hasi zen orduan lehiaketa. Bai, justu orduan bete ziren 100 urte, Julene Azpeitia jaio zela, 1888an jaio eta 100 urtera, udalak erabaki zuen komeni zala lehiaketa antolatzea, eta gainera liburu bat atera zuen Julenari buruz. Ikusi zuelako, jendeak ez zuela ezagutzen, Julene berak ere bazeukan penatxo bat, herritarrek ez zutelako haren lan ezagutzen, eta udalak erabaki zuen hori konpondu beharra zegoela, eta atera zuen liburu bat Julene Azpeitia buruz, eta beste aldetik erabaki zuen hainbeste ipuin idatzi zituen emakumeak merezi zuela lehiaketa bat, eta horregatik orduan hasi eta urtero antolatu dudalak lehiaketa hori. Eta Xabier, Zumaian ez ezik, Durangon ere egiten da, ez da? Julene Azpeitia literatur lehiaketaren bat, hori nolatan izaten da hori? Bai, okerrez bana gainera, gu baino lehenago hasi ziren haiek lehiaketa antolatzen. Haiek ordeak gaztetxuei begirako lehiaketa antolatzen dute, olerkiak, ipuinak, bertsoak, baina gaztetxuei begirako lehiaketa antolatzen dute haiek, eta gu berriz helduei zuzendutakoa. Julenek gehien bat lana han egin zuelako, Durangaldeko auzo eskola batzutan egin zuen lan, eta horregatik zentzua badu Julene Azpeitia, han ere ipuin lehiaketa egiteak, literatur lehiaketa. Han ere gogoratzen direla berataz, ez da? Bai, arrastro sakona utzi zuen, eta ez bakarrik literaturan egin zituen lanagatik, baita euskara bultzatzeko eta hango jendearekin eta harreman handia izan zuen, eta Durangaldean lan handia egin zuen euskara bultzatzeko, baita erretiro hartuta gerore. Bai, ikusten dugu aurre eskola ere badutela, ez da? Bai, okerrez banago 2003 edo 4 edo inauguratu zuten aurre eskola hori eta izen hori jartzea erabaki zuten udalak, orduan batetik literatura eta bestetik eskolan izenarekin, biak uztartzen ditu oso ondo, umeak eta euskara izan zirelako Julenen ardatzak, bizitzako ardatzak. Gatozen orain Zumaiako Julene Azpeitia ipuin lehiaketara, gutxi gora bera zeman lan aurkezten dira urtero, Xabi? Aldatu egiten da, jendearen gogoan edo urteen arabera 40 baino gehiago hilabeti. Hori bada, asko da, Urteen ere 50 baino gehiago jaso ditugu, eta horietako batzuk gainera izaten dira, Zumaiarren ipuinak izaten dira. Sari berezi bat ematen da, Zumaiako lan honenari ere sari ematen zaio, eta orduan izaten dira 3, 5, 7 Zumaiarren lanak izaten dira. Orduan urtero, hasi duela 56 urte eta aurten arte, urtero 3 sari ematen ditu udalak. Eta pentsa, 56 urte hauetan, 101 ipuin saritu ditu guztira, eta alaxe daude. Urtero liburuxka baratan saritutako lanak biltzen ditugu, eta sarean ere jartzen ditugu. Zumaiako udalaren webgunea badu atal bat, Julene Azpeitiai eskainitakoa, eta hortxe daude, 56 urte hauetako 101 ipuin horiek. Baina, Xabier, nor zen Julene Azpeitia? Julene Azpeitia, guk ezagutzera eman nahi izaten dugu, baina jende askok ez du ezagutzen Julene Azpeitiaren lana. Izan zen alde batetik maistra edo andereño aritu zen, eta hori baino gehiago ere bai ordea. Etzen izan andereño soila, pedagogoare izan zen, gaur egun jendeak ezagutuko du Montessori eta beste egile batzuk eta ezagutuko ditu, eta ordurako Julenek ere Montessori irakurri eta egokitu egin zituen haren proposamen batzuk Euskal Herriko eskoletan eta eman alizateko. Horren inguruan eta ekarpenak egin zituen eta idatzi ere bai horrei buruz. Orduan, alderdi hori igual ez du ezagutzen jende asko behar bada, iskutuko alderdia da, gerra egon zelako tartean eta gerrak eten egin zuelako. Eta Julenek idatzi batez ere gero, ipuinak gero idatzi zituen, erretiroa hartu eta gero edo azken urteetan. Orduan, Julenek biak bete zituen, batetik gerra horretik eta irakasle aritu zen, ondoren ere bai, eta idatziz ere gero literaturen lan asko indakoa da, umeak eta euskera.
horixe da Juleneren bizitza laburtzen duten bihitzak horiek dira. Bai, ez da, umeekin harremana etengabekoa izan zuelako, eta euskararekin zer esanik ez, ez da? Bai, eta eskoletan ere umea erdigunean jarri behar zela esaten zuen, asperturaren kontra aritu beharra zegoela, proposamen berritzaileak egin zituen garai hartan eta entzungabekoak egiten zituen, eta gaur egun ere entzute egin ditugun kontua, ordurako gerra horretik ere egin ez zituen Julenek. Eta 1000 aldiz jaiota ere maistra izango omen zen, hori esaten omen zuen. Halaxe esaten zuen, bai. Berriz ere jaioko banitz maistra, eta 1000 aldiz jaio ezkero ere maistra izango. Hori bokazioa, Bokazioa erabatekoa, eta gainera posta handi ematen zion ikusten zuenean bai aurrak eta bai gurasoak eta nola sentitzen ziren eskoletan eta garbi zeukan horretan jarraitu nahi zuela. Eta gerra ostean, aipatu duzuen, aurretik eta ostean lan egindakoa zela, gerra ostean zigortu egin omen zuten, ez da? Bai, Burgosen aritu zen, Burgosera bidali zuten irakasle aritzera, eta 6 bat urte egin zituen, Alango herrixka batean, eta lehenago gerran aldegin beharra izan zuen, erbestean eta bai ibili zen bai Doniban Eloizunen, ibili zen Naparroan eta Legazpin eta erdi izkutuan eta ibili zen, eta horren ondoren plaza kendu egin zioten, Andereño plaza edo kendu egin zioten, eta itzulina izan zuenean eta esan zioten, bai, itzuliko zara, baina zigorra Burgosera bidali zuten. Eta orduantxe hasi zen, ipuinak eta biltzen orduantxe hasi zen, harriminak edo behar bada eraginda edo, idazten orduantxe hasi zen, eta azken urte horietan plazaratu zituen gero ipuin horiek. Amaia? Bai. Nik entzuna daukat, ez dakit, zuk sakonduko duzu gehiago Asko Xabier, irakaskuntzan oso, zehatz bazeukala, ez dakit, transmisiorako ezaugarri bat, eta zela euskara umei kantuen bidez, kantuetan bazegola altxor bat hizkuntzaren transmisiorako. Bai, kantuetan eta bestelako kontuak ere bazituen Julenek, irakurtzen ikasteko eta lehen deletreo bidez edo egiten ziren zatika eta irakasten zen, eta beste bide batzuk ere bazeudela Belgikan eta Txekoslovakian eta hango eredu batzuk eta begiratu zituen, eta hango egileen proposamenak ere ekarri zituen, eta bai kantua, bai lengo historioak saiatzen zen azan, bai etxetik jasotako kontuak, kantuak eta baita kanpoan ere ezaguna ziren ipuinak eta kontakizunak eta hartu, eta horiek txertatzen saiatzen zen, bai aurrei begirako eskolatan eta baita gero ere egin zituen argitalpenetan ere bazeukan zera hori, zen hori jaso, iturri askotatik edan eta gero goxo aurrei zuzenduta, baina baita guraso eta irakaslei ere oso berritzaile izan zen, eta behar bada alderdi hori jende asko ez du ezagutzen, garai hartan gerrak dana eten zuelako, etenera batekoa ekarri zuelako. Jaso eta eman, bere kezka nagusietako bat omen zen aurrei euskara nola transmititu, ez da nola euskara iraunarazi, nola bizi berritu ondorengo belaunaldietan hori. Bai, eta pentsatu, 50ko markadorietan eta eskoletan eta ezin zela euskaraz eman. Gerra horretik eta egindako kontu horiek ez zuten balio, orduan pentsatu behar izan zituen eta proposatu zituen eskolatik kanpo nola bultzatu euskara. Eta Euskaltzaindiari ere egin zizkion proposamen batzuk, bera Euskaltzain urgazlea zen, Euskaltzaindiaren Arantzazuko biltzarrean ere parte hartu zuen eta proposamenak egiten zituen. Irratia erabili zitekela, euskarazko abestiak eta bultzatzeko, ipuinak eta han irakurtzeko, sariketak eta antolatu behar zirela, eta berak ere parte hartzen zuen sariketetako epaile moduan, orduan, bete-betean bat dator guk egin dugun horrekin, hau da, lehiaketak eta ere bultzatzea proposatzen zuen, eskoletan ezin zena, saiak egiten zen eskoletatik kanpo eta gurasoen bitartez iristen umeengana eta euskara bultzatzen. Irratia aipatu duzu, erretiro hartuta gero irratian aritu zen, eta aldizkarietan ere 100 artikulu idatzi omen zituen Harritokieta ez izenez, ezta? Bai, Harritokieta Zumaiako izena da, hango ermitea baten izena da,
Eta horrelaxe sinatzen zituen batez ere gerra aurreko artikulua, bai idazten zituenak pedagogia kontuei buruz, edo emakumei zuzendutako artikulu batzuk eta ere baditu. Norantz emakumeak eta umei buruzkoak eta ere bai. Eta batez ere artikuluak eta gerra aurretik idatzi zituen Euskadi egunkarien eta beste aldizkari batzuetan. Bai, izugarria da, ze produzio, zenbat gauza idatzi zituen, ikaragarria da, eta gai asko landu zituen, baita etxeko bizimodua, sukaldaritza kontuak eta landu zituen, nola gobernatu etxeko gaia kontuak, gai asko jorratu zituen, eta gero eta nik uste merezi duela gero eta gehiago zabaltzea ark egindako. Handik ere badago zer ikertua eta zer zabaldua. Eta begira, garai bateko bere liburu bat, liburu ezagun bat Amandriaren altzoan, ze kutsua daukan, lehengo kutsu eder hori daukan zale eder bat. Bai, eta horre pentsa, 100 ipugi bildu zituen liburu horretan, Euskaltzaindia sariketa bat antolatu zuen eta aurkeztu eta saritu zioten lan hau, eta 100 ipuin horietan denetik agertzen da. Bai, berak itzuli eta beste herrialde batzutako ipuinak unibertsala direnak eta horiek ere itzuli zituen, euskeratu, goxo-goxo eman, txikitan ere Zumaian eta entzundakoak eta ekarri zituen, eta orduan alako bilduma berezi bat osatu zuen 100 ipuin horiekin. Zumaia aipatu duzu, berak ze lotura zuen Zumaiarekin? Bueno, lotura ondia. Zumaiarra zen eta ondo Zumaiarra liburu baten, hemen atzeko aldean solapan eta zer jarri galdetu zioten, zer jarriko dugu zure biografia eta ark esaten zuen maestra euskaltzale Zumaiarra, euskera bere irakaskuntzako eta bokazio hori eta Zumaiarra alaxe jartzen zuen. Eta ipuinetan ere agertzen dira, Zumaiako txokoa, Zumaiako jendeak, hango leku izenak, hitz bereziak, askotan agertzen da Zumaia eta 2 ipuinetan bereziki hango kontuak. Julene Azpeitiari buruz norbaitek zerbait gehiago jakin nahiko balu, oraintxe hemen ikusiko dugu Xabier Altzibarrek idatzitako berari buruzko azken liburua edo liburu berriena izango dau, eta emakume handi baten historia jasotzen duen liburua. Bai, liburu mardula, gainera 900 orrialdeko liburua da, eta biltzen ditu Juleneri buruzko bai bizitza, bai zer idatzi zituen liburuen zerrenda, liburuen lagin batzuk ere bai, eta horko izenburu horrekin berak idatzitako zatitxo batetik hartutakoa da izenburu hori, eta euskera bera da askatasun eguzkia, baino beharrago ikusten duena abertzaletasunaren oinarritzat jo zuen Julenek, eta bai, Xabier Altzibarren lana eta oso lan sakona egin zuen, duela 2 urte aurkeztu zuen, Zumaian bertan ere aurkeztu zuen, eta aukerrez banago ikertzen jarraitzen du, gerra horretik Euskal Pizkundean eta Julenekin batera aritu ziren beste idazle batzuen lanaketaren nahi ditulako gizarteratu, eta tartean Tene Mujika eta beste emakume batzuk ere izan ziren lan asko egin zutenak eta merezi dutenak ekartzea eta danok ezagutaraztea.